Urrea irabazi diogu, izarrak irabazi dizkiogu. Arte bilakatu dugu, zientzia eta kontzientzia. Mareak besarkatu ditugu. Guztiaren aurka atera gara gure ontzietan eta guztiarekin itzuli gara. Korronteen indarra gainditu dugu. Gure industria mugitzeko energia bihurtu dugu. Eta honekin, mundua mugitzen duen industria. Betidanik beste inork baino gehiago irabazi diogu urari. Baina inoiz ez dugu izan dena galtzeko orain dugun arriskua. Klima aldaketaren ondorio zuolde arriskua maizagoa eta muturrekoagoa izango da. Horregatik, geroz eta garrantzitsuagoa da urarekin dugun bizikidetza positiboa izan dadin lan egitea, plangintzan, prebentzioan, ekintzan eta kontzientziazioan oinarrituta. Uraren aurka beste inor baino indartsuagoak garen arren, ez gara ura baino indartsuagoak.